Ta irabazi, irabazi, galdu, bataren bila eta bestea azaldu. Onenak ere hortik ez daudela salbu, gogoan izatea komeniko zaigu. Tarteka jolastea oso ondo dago, guk aukeran ordea jokatu nahiago. Musean ere berdin txikira hor dago, hori bai galtzeko prest egon beharra dago. Ekartzen duen arren batzutan negarra, pena ta zer hobetu pentsatu beharra. Galtzean pizten da maiz barruko indarra, mingarria da baina ez da beti txarra. Batzuk aitzaki bila beti eta nonahi, bere bikoteari errua bota nahi. Horrela dabilena nahastuta dabilai, partida gal dezake laguna ere bai. Inorri ez baitzaio galtzea gustatzen, ni ere aritzen naiz biraoka ozen. Pilota ostikoz ta harrika botatzen, ta gero pentsatzen dut hainbesterako al zen. Irabaztea dugu gauza mundiala, poztu eta ospatu behar den bezala. Ikusiz saiatzeak saria daukala, lanean jarraitzeko balio dezala. Aurkarien aurrean bazabiltz saltoka, ez ahaztu borobila dugula pelota. Hurrena zu geratu zintezke lur jota, beraz kontuz ibili gandorra igota. Biek ere badute arriskurik berez, galtzean sentitzea txarrutxa alez. Irabaztean berriz jainko txiki bat lez, bata ez da egia, bestea ere ez. Kirolak jarri arren bat bere lekuan, batzuk behean eta besteak altuan. Sari potoloa ez dator talentuan, baizik eta gozatzen dugun momentuan. Kantxa baten barruan nahiz aldageletan, hau da jokoan bertan nahiz harremanetan. Guztion helburua ez al da benetan, onena ematea zentzu guztietan. Lehiak ze irakaspen ta divertimendu, kantxan hasi ta buka egingo bagendu. Hemendik kanpo mesede gutxi egiten du. Irabazi ta galdu, galdu irabazi, bi aurpegiak txanpon berean doazi. Edozein alorretan nahi badugu hazi, horixe da erronka bitatik ikasi. Edozein alorretan nahi badugu hazi, horixe da erronka bitatik ikasi.